Kaixo, GeoGebraren kalkulo formala ikuspegia lantzen ari gara. Orain arte ikusi dugu nola egin lan ekuazio eta ekuazio sistemak ebazteko. Hemendik aurrera eta bideo honetan ikusiko dugu nola ebatzi inekuazioak eta inekuazio sistemak. Bukatzeko ikasiko dugu nola ebatzi inekuazioak eta inekuazio sistemak. Kas eremuan gaudela, inekuazioa idatziko dugu, eta behin idatzita, enter sakatuko dugu, ebazteko botoia sakatuko dugu. Ebatzi, eta hauek dira soluzioak. Grafikoki interpretatu nahi badugu, sartu eremura jo beharko dugu. Sartu eremuan, ekuazioa kopiatuko dugu, Ctrl-C, Ctrl-V, eta enter sakatuta, eremu algebraikoan inekuazioa idatzita gertuko zaigu, eta eremu grafikoan soluzioak grafikoki irudikatuta gertuko zaizkigu. Hauek dira minus infinitutik minus bat arte eta hirutik aurrera, bi muturrak barne. Grafika guztia mugituta eta zoom eginda hobeto ikusiko ditugu soluzioak. Izkuta dezagun grafika. Orain ebaz dezagun beste inekuazio bat. Gogoratu, zatiki algebraiko bat idatzi behar bat dugu, bai zenbakitzailea, bai izendatzailea, parentesin artean adierazi behar ditugula. Inekuazioa idatzita, ebazteko botoia sakatzen dugu, eta hemen daude soluzioa. Soluzio horien interpretazio grafikoa ikusteko, hartzen dugu inekuazioa, Ctrl-C, sartu eremura joan, Ctrl-V, hor daukagu. Enter sakatzen dugu, eta hemen agertzen zaigu eremu algebraikoan idatzita, eta eremu grafikoaren soluzioa ez dugu ikusten. Zer egin orduan grafikoki ebazteko? Funtzio bezala hartuko dugu. Aukeratuko dugu hemen daukagun espresio guzti hau, eta Ctrl-C, sartu, Ctrl-V, enter, eta funtzio bezala agertzen zaigu hemen. Zoom egiten dugu eta birkokatzen dugu, eta ikusten dugu funtzio hau negatibo egiten dela, balio guzti hauetarako minus bi arte, eta ondoren batetik bira. Hemen agertu zitzaigun moduan. Grafikoki soluzioak hobeto ikusteko, ikuspegien grafikoan eskumako botoia eta laukisaria ezarriko dugu. Zoom eginda, hobeto ikusten da nondik noraino egiten den negatiboa. Izkuta dezagun egindako grafika. Nola ebatzi inekuazio sistema bat? Sistema bat baldin badaukagu ez ezagun bakarrekoa, idatziko genuke lehenengo inekuazioa, eta ikurra, bigarren inekuazioa, koma, x. Hori dena kortxeten artean, eta aurretik ebatzi agindua. Eta ikurra hau adierazteko edo agertarazteko hemen klik egingo genuke, eta hortxe daukagu hemen. Ikusten, zabatuko dugu. Behin espresio idatzita, enter sakatzen dugu, eta hor agertzen da soluzio multzoa. Inekuazio sistema grafikoki ebatzi nahi badugu, egin beharko genuke, barkatu, aktibatu, egin beharko genuke bi inekuazio horiek Ctrl-C sartu eremura joan, Ctrl-V egin, hemen tartean koma bat jarriko genuke, hasieran giltza ireki, bukaeran giltza itxi, eta enter sakatuta, hemen agertuko da leiho algebraikoan agertuko da adierazita, eta aktibatzen badugu, eremu grafikoan agertzen da ebatzita. Berde ilunez agertzen da, minus bitik hiru bitartean, minus bi ez eta hiru bai. Ikusten duzu minus bi altueran marra etena dagoela, eta hiru altueran aldiz marra jarraitua. Eta nola ebatzi bi ez ezagun eta bi inekuazio dituzten sistemak?
Izkuta dezagun lehenago egindako ebazpen grafikoa. Hasiera batean, ekuazioekin bezala saiatuko ginateke. Idatziko genuke ebatzi, kortxetea, ireki giltza, lehenengo inekuazioa eta bigarren inekuazioa eta edo komarekin. Itxi giltza, koma, berriz ireki giltza eta bi aldagaiak x, i. Itxi giltza eta itxi kortxetea. Enter sakatzen dugu, baina GeoGebraren kas eremuan ez dugu soluziorik lortzen. Zer egin ba? Har dezagun espresioa, sistema bezala hartuta, hau da giltzak eta guzti, hemendik honaino, Ctrl C, sartu eremura joan, Ctrl V, eta Enter sakatuta, hemen agertzen da eremu algebraikoan adierazita. Sistema bezala adierazita agertu zaigu. Eremu algebraikoan daukaguna grafikoki ikusteko aktibatzen dugu eta hemen dugu soluzio multzoa. Alde batetik daude zuzen honen gainean dauden soluzio guztiak, beste alde batetik daude zuzen honen gainean dauden soluzio guztiak, eta soluzio komunen multzoa berde ilunez markatutako bikoteak dira. Beraz, grafikoki ebatzi beharko ditugu bi ezezagun eta bi inekuazio dituzten sistema linealak.